Hondamendi honen eta zehazki egoera Kieben, Kharkiben, Sumin eta Mariupolen izaten ari den larriagotzaren ondorioz, Errusiako indar armatuek isiltasun erregimena ezarri eta korridore humanitarioak zabalduko dituzte hiri horietan. Errusiako tropek argitaratutako oharrean irakur daitezke hitzok. Hain zuzen, Errusiak iragarri du korridore humanitarioak irekiko dituztela aipatutako hiri horietan, Gurutze Gorriari, Nazio Batuen erakundari eta Europako Segurtasun Lankidentzako antolakundari eman die asmoaren berri. Zehaztu duenez, Euskal Herrian goizeko 8 jotzarekin batera zabaldu dituzte bideak zibilentzat Moskuren esanetan. Hiriburuan Kieben korridoreak Ostomel hirirainoko bidea egingo du aurrena. Ondotik Txernobiletik pasatuko da eta Bielorrusiarako muga zeharkatuko du gero. Moskuko eta Kiebeko gobernuetako ordezkaritzak gaur elkartuko dira hirugarrenez, baina oraindik ez dute zehaztu non. Hain zuzen ere korridore humanitarioen irekiera izango da hizpide nagusi batzarrean. Izan ere orain arte Ukrainak eta Errusiak elkarri egotzi dioten korridoreei bide emateko su etenak urratzean. Arratsaldeon guztioi, gerran ez dago jaiegunik, Errusiak aldi baterako su etena iragarri zuen atzo, goizaldean Ukraina hegoaldeko Mariupol eta Volnovaka hirietan herritarrak bertatik atera zitezen. Ordu erdiren buruan ordea, gerra hotsek apurtu zuten isiltasuna eta 250.000 pertsona inguruk ez zuten lortu korridore humanitarioetara heltzea. Bigarren mundu gerratik Europan izan den errefuxiatu olaturik handiena da. Laster helduko diogu berriz gaiari Aiara Durreta kazetariaren eskutik bereziki ondorio ekonomikoei begira. Horrez gain, lerroburuekin jarraiki, Nabarnizko herriak bere babesa eta elkartasuna erakutsi dio, igande guerdi honetan elkarretaratze jendetsu baten bidez, Polonian espetxeratuta dagoen Pablo Gonzalezi eta bere senitartekoei. Kazetariaren abokatuak Gonzalo Boiegaren inguruko inolako berririk gabe jarraitzen du. Baina zenbait agintari ezeroso suertatzen zaizkio kazetari independenteak, kanal eta ikuspuntu ofizialetatik lan egiten dutena, eta izentzeko ahaleginak egiten dituzte. Honen erakusle da Pablo eta bere familia pairatzen ari diren jazarpena Espainiako inteligentzia zerbitzuen aldetik. Ozen salatu behar duguna. Eta baita zilegi hiritar errugabeak jarraitzea eta kontrolatzea. Bestaldetik, 5 migrante atxilotu ditu Frantziar poliziak Urruñan, herritar batek elkartasunez zibilgailu batean eramaten zituenean. Migranteak zeramatzan herritarra ez da atxilotua izan eta Urruñan 10 lagun bildu dira asteburuan egoera salatu eta elkartasuna adierazteko. Poliziek Filipe Aramendi alkaterekin eta hainbat hautetxiekin eztabaida izan dute eta ondotik atxiloturik eraman dituzte Hendaiako erretentzio zentrora. Aramendi bera ara joan da migranteen egoerarekin Euskal Irratiek berri eman zutenez, auzapezak 5 migranteak bere gain hartzeko borondatea agertu zuen. Azken astetan, migranten eta Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga zeharkatuz, Baionako pausagunera ailegatzeko laguntzen dieten herritarren kontrako jazarpen poliziala salatzen dute elkarteek. Gainera, azken asteetan nire herriak elkartasuna izena du, ekintza kanpaina aurkeztu zuten Ipar Euskal Herriko 9 erakundek migrazioaren kontrako neurrien gogortzea salatu zuten eta baita herritar solidarioen eta gobernuz kanpoko erakundeen zigortzea ere. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, Ipar Euskal Herriko eragileek funtsezko pausotzat jodute alokairu turistikoei buruzko botoa ematea. Ekainetik aurrera Ipar Euskal Herriak lege kuadro berri bat ezarriko du eta horrek esan nahi du alokairu turistiko bakoitzeko urteko alokairu bat azaleratu beharko dela. Etxe bizitza eskubidearen aldeko kanpainan parte hartu dute eragileek, amaitu ez den bataila baten barruko etapa garrantzitsu bat agurtu dute. Gehiengo zabalarekin larunbatean Baionako Lauga gelan egin den bileran Euskal Elkargoko hautetxiek araudi berria onartu dute alokairu turistikoak kontrolpean mantendu ahal izateko. Etxe bizitzaren krisiako ia jodu Ipar Euskal Herrian hain zuzen ere batez ere, bigarren etxe bizitzek eta Airbnb bezalako plataformek eragiten duten alokairuen prezioen igoera dela medio. Hala Euskal Elkargoak helburua
helburua argia du, alokairu turistikoen ugalketa gainditu eta urte osoko alokairuak bultzatu. Ekainaren batean jarriko da indarrean 24 udalerrietan. Gaizalatuta ordea gizonezko bat atxilotu dute Gasteizen, bikotekidea abortatzera behartzea leporatuta. Larunbatean eraman zuten atxilo gizona, Salburua auzoko etxe bizitza batean, abortoa izan duen emakumezkoa adingabea da, eta ospitalera eraman behar izan dute harta hartzeko. Era berean, gizon bat atxilotu dute Tuteran, bikotekideari labanaz mehatxu egiteagatik eta algortan adingabe bati egindako eraso homofoboa salatu dute. Gaur zen gainera astekoa koteka bezu argazkilariaren kontrako auzibide nagusiko epaiketan, Gipuzkoako auzitegian aurreikusitakoa ez da bete ordea gaurko saioa bertan bera uztea erabaki du epaileak eta hala egun bat atzeratu du epaiketaren hasieran, bihar ekingo dioten. Bi aldeek auzibiderako baldintzak moldatzeko proposamenak aurkeztu dituzte auzitegian eta horien gainean erabaki behar du orain epaileak, horregatik atzeratu dute gaurkoa besteak beste. Kasuak izan duen oihartzun mediatikoa eta haren inguruko isiltasuna paradoxa badirudi ere, biak aipatu behar dira kabezudo argazkilariaren aurkako auzibideetan. Kasu gehienak batzen dituen auzibidearen gaineko epaiketa bihar goizean hasiko da. 17 Andrek jarritako salaketak aztertuko dituzte bertan, 32 delitu egozten dizkiote guztira. Horien larritasuna oinarri, fiskalak 121 urteko kartzela zigorra jartzeko eskaera egin du eta biktimen abokatuak berriz 2338 urtekoa. Eta lerroburuekin bukatzeko Koldo Otamendi Iruñan izan da, Kerobia taldearen itzuleraz musikagiekin aritzeko. Laster ikusiko dugu musika zuzenean saioaren azken atalaren laburpena. Beraz, orain jarraian, Xabi Baldini entzungo dugu, Kerobiako ahotsa eta gitarra, euren itzuleraz hitz egiten. Azkeneko urte luze hontan gauzak pasatu zaizkigu, Kerobia zaharrari eta Kerobia berriari ere bai. Zela, Kerobiak musika nahi zuela, historia bat kontatu nahi zuela eta horrekin nahiko zela. Hau da, sinetxo genuen hori. Eta gutxinaka pausu batzuk ematen hasi ginen, Kerobia zaharra elkartuko ginen ospatzeko 20 urteak, eta bitarte hortan esan genuen pena merezi du Kerobiarekin jarraitzeak. Zertan nijoa. Gure misio bakarra dela emanaldietan eta gure musikarekin ondo pasatzea. Ukrainako gerraren ondorioak ekonomian agerikoak izaten ari dira. Espero bezala argindarra, energia, gasa, erregaiak eta lehergaiak geroz eta garestiago daude besteak beste. Aiadurreta kazetaria Bilbon da, Ukrainako gerraren ondorio ekonomikoei begira, zein dira azken berriak. Ukrainako gerraren ondorioak agerikoak dira ekonomian. Argindarraren prezioa maximo historikoetan dago. 16,76 igo da gaur argindarra. Gazaren prezioak gora egin ostean, garestitu da argindarra Errusiak Ukrainan egindako inbazioaren ondorioz. Maximo historikoetan argindarra ez ezik gasoleoa eta gasolina ere daude, eta gidariek nabaritzen dute depositoa betetzean. Euro eta 70 zentimo balio du diesel litroak eta gasolarenak koska bat gorago dago. Euro eta 19 zentimo litroak. Prezioak gora eta gora egiten du eta badirudi etenik ez duela. Argindarra, energia, gaza, erregaiak eta lehengaiak geroz eta garestiago daude. Ukrainako gatazkaren galera ekonomikoak gainera gero eta handiagoak ere badira. Tartean garraio enpresak egun batetik bestera gidari falta nabaritu du. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizi diren 3.000 ukrainerretatik ehundaka lan egiten dute sektore horretan. Eta askok etzerako bidea hartu dute. Hala gatazka luzatuz gero garraioen etetea ekar dezake. Eta Nafarroan lantokietan ere ondorioak. General Mix enpresak aldi baterako erregulazioa iragarri du. Zanadianen duen plantan Ukrainatik importatutako ekilore olio faltagatik. Zuzendaritzak 42 egun lan erregulazio proposatu ditu, bilabetetan banatuta.
Enpresa estatubatuarrak San Adrianen duen plantan 800 langilek lan egiten dute eta gehiengoari eragingo lioke lan erregulazioak. Bestetik, 11 lan gatazka daude Euskal Herrian, Bizkaiko autoeskoletako langilek greba astebete luzatzea erabaki dute. Gasteizko Mercedes-Benzeko lantegiko beharginek 3 egunez egingo dute lan asteon, material faltagatik, eta bestalde, Solaris Poloniako autobus enpresako langileek greba bertan behera uztea erabaki dute, euren eskaeren zati handi bat lortu ondoren, hala da eztabaida. Hainbat gatazka daude Euskal Herrian, tartean Bizkaiko autoeskoletako greba luzatzea erabaki duela sindikatuak. Beste astebetez luzatuko du greba sindikatuak patronalaren proposamen faltaren aurrean. Horrez gain, Mercedes-Benz konpainiaren Gasteizko plantak 3 egunez egingo du lan asteon, material faltagatik, eta Solaris Poloniako autobus enpresako langileek eskari nagusiak lortuta lanera itzuli dira gaur. Gainera, akordioa erdietzi dute Arabako Altan Bernedoko langileek 3 hilabete egon dira greba mugagabean eta grebaen ondoren 150 langileek KPI indizearen bilandutako hitzarmena izango dute, kimikako estatuko hitzarmenaren ordez. Martxoaren 7tik martxoaren 11 arte lan usteak egingo dituzte Bizkaiko autoeskoletako langileek eta 11 protesta egingo dituzte asteon. Gaur Bilboko eta Barakaldoko kaleak zeharkatu dituzte autokarabana batekin eta bihar manifestazioa egingo dute Bilbon. Joan den astean bildu zen Apabai patronala bere kideekin otsailaren 9an elak aurkeztutako proposamena baloratzeko. Elak adierazi zuenez, patronalak esan zion bere bazkideekin batzartu arte ez zela sindikatorekin elkartuko. Bada, elak berriro ere eskatu dio Apabiri kontraproposamena aurkezteko eta negoziazio maila deitzeko. Bestalde, Mercedes-Benz konpainiaren Gasteizko lantegiak 3 egun baino ez du lan egingo aste honetan erdieroaleen hornidura faltagatik. Langileek asteazkenean ekingo diote berriro ekoizpenari. Iragan astean lantegian ezen lanik egin. Enpresaren zuzendaritzak aurreko ostegunean langileen ordezkaritzari jakinarazi zionez, gaur eta bihar ekoizpena etengo da material faltagatik. 3 ekoizpentzandako jardurari asteazkenean ekingo zaio berriro, eta beraz 3 egunetan bakarrik egingo da lan aste honetan. Horrez gain, Solaris Poloniako autobus enpresako langileek greba utzi dute beren eskaeren zati handi bat lortu ondoren. 39 eguneko lanustea egin eta gero gaur bueltatu dira 2700 langileak lanera. Urtarrilaren 24tik greban zeuden eta ekoizpen katea osoa geldirik zegoen. Hilabeteak ziren langileak soldata igoera eskatzen ari zirela eta 135 euro inguruko soldata igoera lortu dute. Ordea gaur, martxoaren 8 bezperan LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek agerraldi egin dute, bakoitzak bere aldetik, lana eta emakumearen inguruan auzi ezberdinei heltzeko zertaz aritu dira baiara. Emakume langileen nazioarteko egunaren bezperan gaur sindikatuek agerraldiak egin dituzte. Batetik UGTek lan munduan genero berdintasunen aurkako borrokan bidea laburtzen izeneko txostena aurkeztu du. Txosten horrek 2019tik berdintasunaren arloan lortutakoak zehazten ditu eta aldi berean genero arrakala ere aztertzen du. Halaber, UGTek gogoratu du gaurtik aurrera 50 langiletik gorako enpresek berdintasun plana izan behar dutela. Bestalde, LAB sindikatuak ere prentzaurrekoa egin du eta bertan zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatu du privatizazio politiken eta negoziazioaren aurrean. Era berean zaintzaren inguruan martxoan antolatutako deialdien berri eman du. Bihar martxoaren 8an Euskal Herriko hiriburuetan mobilizazioak egingo ditu sindikatuak, EAJ eta PSN interpelatzeko eta horrez gain martxoaren 13an Altsasun zaintza topaketak antolatuko ditu.
Bestetik, Komisiones Obrerasek emakumea eta lan merkatua 2021 deituriko txostena aurkeztu du. Eta txosten horren arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako emakumeen soldatak 24,6 egin beharko luke gora gizonezkoekin parekatzeko. Izan ere, Komisiones Obrerasek ohartarazi du 2021 urriaren 21-etik abenduaren 31 arte Euskal emakumeek doan egin zutela lan. Hamaikan, teknika arduradunak, kameralariak eta grafismo arduradunak emakume izena dute. Eta administrariak, edukien arduradunak, aurkezleak, kazetariak, teknikariak, sareen kudeatzaileak. Aldatu ikuspuntua. Segi borrokan. Martxoak 8, emakume langilearen nazioarteko eguna. Eskerrik asko, Aiara Gasteizera goaz orain osasun arloan, giltzurrunaren munduko eguna izango da martxoaren 10. Horren harira, giltzurrunaren gaixotasuna saihesteko probak doan eskainiko dituzte, Gasteizko 6 farmaziatan aste honetan, giltzurrun osasuna edonorentzat, edonon lelopeko kanpainaren baitan. Badagai azaritzeko Puente Farmaziako Inigo Puente farmazeutikoarekin izan da Gasteizko lantaldea estiranao. Giltzurruneko munduko egunaren bueltan, Arabako sendagaigileen elkargo ofizialak eta Alzer Alaba Arabako giltzurrunetako gaixoen elkarteak, giltzurrunetako gaixotasunerako informazio, prebentzio eta baeketa kanpaina bat abiatu du aste honetan. Gasteizkoan hainbat farmaziak parte hartuko dute eta bertan glukosaren, tentsioaren eta kreatininaren probak egingo dizkiete doan bezeroei aurretik eskatutako hitzorduaren bidez. Atzean dugun Puente Farmaziak parte hartuko du Gasteizko beste 6 farmaziarekin batera. Giltzurrun osasuna edonorentzat edonon lelopean, martxoaren 7tik 13 bitartean, Gasteizko 6 farmaziak giltzurrunetako gaixotasuna saiesteko baliagarriak izan daitezkeen probak egingo dituzte. Arabako sendagaigileen elkargo ofizialak eta Alzer Alaba Arabako giltzurrunetako gaixoen elkarteak abiatutako ekimenak, giltzurrunak bezalako organo garrantzitsu bat zaintzea eta giltzurrunetako gaixotasun kronikoaren arrisku faktoren eta detekzio goiztiarraren garrantziaren inguruan kontzientziatzea du helburu. Nahi dugu gaixotasun hau ezagutzea eta nahi dugu herritarren artean ustez sano dauden herritaren artean, ze hau irekita dago edonorri, froga txiki batzuk egitea, eta horiekin jakin dezakegu zerbait gaizki dagoen dabilen ala ez. Eta horrekin medikura bideratzen dugu pazientea. Esan bezala glukosaren, tentsioaren eta kreatininaren probak egingo dituzte. Altuera edo pisua bezalako neurri antropometrikoak ere hartuko dituzte. Baeketa probak izanik, giltzurruneko gaixotasuna diagnostikatu gabe dituzten pertsonei zuzenduta daude. Izan ere, patologiaren detekzio goiztiarra egin ahal izateko, kasu posibleak azaleratzea eta medikura bideratzea da helburua. Edozein urte, edozein adin, neska, emakume eta naiz eta gizona, eta hori bai, importantea da, diagnostikoa gaixotasunaren diagnostikorik gabe etortzea. Gaizki bat inbazioa badakizu eta hori ez da helburua. Gaixotasun hauek izaten dira silenziosoak direla, ez duzu nabaritzen, ezer sintomak dituzunean batzutan berandu egia da. Horregatik garrantzitsua da hori prebentzio egitea. Farmazia badira ni ustez leku bat non herritarrak oso hurbil daukaten eta daukate aukera asko bere osasuna ondo mantentzeko eta kanpaina hauek horrela erakusten dute.
Otsaiaren hasieran iragarri bezala, Jose Luis del Corok eta Mari Carmen Aiaestuik jasoko dute Bergarako aurtengo Monzon Ganuza saria. Bada eskuratuko duten garaikurra, Laida Lertxundik egina izango da bere lanek, zinemarekin eta gorputzen mugimenduarekin dute harremana, eta oso bisualak izan ohi dira Monzon Ganuza sarirako aurkeztu den piezak Landscape Plus izena du. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopiko sari simbolikoa Laida Lertxundi artistak egindako pieza izango da. Jose Luis el Corok eta Mari Carmen Aiaestuik jasoko dute. Telesforo Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak bezala bizitzaren ardatz nagusi Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura izan dituzena komentzeko Monzon Ganuza saria sortza erabaki zuten iaz, Ola Sodorra Fundazioak eta Bergarako udalak. Esan nahi hori izango du egun honek, ez pixka bat bizitza oparo horiek ospatzearena. Iratxe Esnaolak nabarmendu du bestalde urtero artista berri bati eskainiko zaiola saria diseinatzeko aukera edo aurretik egina duen bat emateko aukera. Dakizuenez, saria simbolikoa da, obra artistiko bat, eta obraren diseinua artista berri baten esku geratuko da, urtero. Modu horretan, euskal sortzaile berriak sustatu eta belaunaldien arteko zubilana eraiki ahal izateko baliatu nahi dugu Monzon Ganuza saria. Aurtengo artista Laida Lertxundi da. Bere praktika artistikoa New Yorken eta Los Angelesen garatu ondoren Euskal Herrian bizi eta lan egiten du egun. Zorroztasun kontzeptuala plazer sentsualarekin kombinatuz, Lertxundiren lanak arte kontzeptualaren eta zinema estrukturalaren ideiak eta gorputzetik lan egiteko ikuspegi feminista erradikala batzen dituzten lekuen miaketa erakargarri eta autoflexiboak dira. Jesus Mari Lazkano margolariak aurtengo sari simbolikoaren inguruan esan du, Laida Lertxundik etengabe mugitzen ari den obra eskaintzen digula. Oso bisuala ikusizko kodeak trukatuz non prozesua garrantzia hartzen duen, oreka bizien eta amaierari gabe. Aurtengo pieza Landscape Plus deitzen da. Ulertarazteko Landscape Plus euskaraz paisaia eta plus edo gehiago izango litzateke. Paisaia gorputzarekin harremanetan jartzeko modua da. Paisaia eta gorputza bere lanean etengabe ateratzen diren gaiak dira. Basari ematea martxoaren 10ean arratsaldeko 6:30 egingo da Bergarako seminarizioa aretoan. Eta albistegiarekin bukatu baino lehen aipatu dugu lehenxeago ere Iruñan izandako Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea, Kerobiaren itzuleraren berri izateko, ikus dezagun saioaren laburpena jarraian. Zeharka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira. Esan genuen, orain ja 8 bat urte, 7-8 bat urte, nikatuta geundela, ez zegoela magiarik, nik uste ditzau importantea dela, eta esan duzun bezala ez geneukala gehiagia eskaintzeko, gauza gehiago eskaintzeko. Eta horregatik hobeto zela, proiektua amaitu eta bakoitzak bere bidea hartzea. Claro. Geroztikan gauzak pasatu dira, ezta? Eta azkeneko urte luze honetan gauzak pasatu zaizkigu Kerobia zaharrari eta Kerobia berriari ere bai. Zela, Kerobiak musika nahi zuela, historia bat kontatu nahi zuela eta horrekin nahiko zela. Hau da, sinetxu genuen hori. Eta gutxinaka pausu batzuk ematen hasi ginen, Kerobia zaharra elkartuko ginen ospatzeko 20 urteak, eta bitarte hortan, esan genuen, pena merezi du Kerobiarekin jarraitzeak. Zertan nijoa. Gure misio bakarra dela emanaldietan eta gure musikarekin ondo pasatzea. Guk eta gurera etortzen den jende hori. Sarrera bat erosiz, gure proiektua finantzatzen duten lagun guztiek, komunitate horiek, hurbiltzen diren guztiek balore batzuen inguruan etortzen direla. Musika gustoko dute, historiak eta balore horiek. Maitasuna eta esperantza, ez? Eta oso emozionantea da nola kontzertuetan gora bizitza. Garrasia egiten dugunean, ez? Mundu guztiak du gora bizitza, ez? Eta nolabait hitzez esaten ez badugu ere, batak albokoare besteari esaten dio zu ez zaude bakarrik. Berehala hasiko gara biran, martxoaren 12an, hasiko gara Bilboko kafe antzokian. Martxoaren 18an Basteron egongo gara, Andoainen.
apirilean 8 eta 9, 8 eta 9 Gasteizen eta... 8an Iruñan, zentralen eta 9an Gasteizen, 2000an. Hori da. Eta gero apirilean 23an Dokan. Hauek dira, ez, aurkezpen... Eta gero tartean badago sorpresaren bat egongo da. Hori ere bai. Bada gauzak horrela direla, Kosmaik Osintaldaren Inpernuan nito nintzen kantuarekin agurtuko dugu albistegia gaur gustatuko zaiztuelakoan, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Nuen jendartean, infernuan ito nintzen bizitzaren bidean, errebitartean ikasi nuen jendartean, itxi nituen begiak ireki nuen arima, atzean utziko nuen galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Beldurrezito talepo barnean soga itxutu ninduten jausitako euriek. Zuzko zezena naiz buru barneko gaitz inorez dagoenean ni naiz nire txai. Lema eta dema galdutako harreman abesatan gora Peter Pan. Zalantza egonda ez dago erronka ene burua beti nere kontra. Nere kontra. Nere kontra. Nere kontra. Nere kontra datorrena.